Hasi ginen orain dela 2 urte, eta bueno, irakusten nahi gara, gure obra eta beste batzun obrak ere. Hemen ikusten duzuena da nik egiten duten lana, dibujok dire minimalistak, saiatzen naiz espresatzen alden bezain hauniz, baliabide gutxikin, eta egiten dut plumilaz eta tinta txinaz. Hemen ere ikusten duzu, emakume hartzen duen trato txarrak ere hori denuntziatzen dutela.
hori orain dela igual 40 urte hasi nintzen artelanekin eta gustatzen zait izugarri. Egiten dut oleo, egiten dut baita ere marrazkiak eta baita ere ilustrazioak. Ilustrazioak zertaz, gero idazten dut liburu batzuk, egiten dutela euskaraz, inglesez eta erdaraz, eta orduan, hori, erabiltzen dut ilustrazioak. Hemen ikusten duzue, Hendaiak Ginelikan hartutako apunte batzuk, gero hori etxean ekartuak. Hemen ikusten duzue ilustrazioak, zertaz aurrendako hori gelan izatako hori posterrak edo zerbait erabiltzen bai dut. Eta gero, hemen segitzen da minimalismokin, hemen ikusten duzu pixko zeniresmena izaten dugun aitarengan, gure aitarengan, bakotxaren aitarengan, eta hemen familia zoriontsu bat, hori bikotea eta aurra hotzik dagoela.
Joaquin Arnal da nire senarra dena, eta haiz artista hona da. Erabiltzen du akuarelista bezala agiritze lan honak izaten ditu. Akuarela da izugarri zaila den teknika bat. Eta bere oleotan erabiltzen du oleoa laboa. Horrek erran nahi du, erabiltzen dula ura garbitzeko pintzelak eta bat, zertaz ez baino kaltetu nahi natura. Hemen adibidez ikusten dugu Hendaiako Bizkiak, hemen ikusten dugu Txillidaren El peine de los vientos, eta haiz akuarel polita da. Hemen ikusten dugu baita ere kapaka egindako lan bat, eta hemen ikusten dugu tradizionalki erabiltzen den oleo bat. Hemen ikusten da baita ere hori akuarela bat. Berak hasieran hasi zen halako lanak egiten, baina gero kontzientziatu zen zedamo egiten egin duen hori naturali. Eta orduan bere lanaren hori aldatu zen, bere asmoa aldatu zen. Eta gero ikusko dugu horien bere lan gehiago. Hemen ikusten dugu Arizabaldoren lanak. Arizabalo da maixo bat. Zertaz, realismo munduan da munduko amekagarrena. Orduan dago aizongi ikusia Europan ziar, Amerikan ziar, ikusten den bezala. Ikusten da ze maixotasuna da.
Orduan, bera da, izan da gure laguna. Eta hemen ere, ikusten den bezala, Nestor Basterretxea da gure laguna. Horregatik dugu, gure laguna direlakoz, badugu obrak hemen. Hemen ikusten duzue, pues hori, Nestor Basterretxeakin izandako harremana. Hemen ikusten dago Oteiza eta Nestor Basterretxeakin argazkia. Eta han ikusten dire, hemengo lau artista direla Arizabalo, Xabier Zagartzatzu, Mensu eta Joaquin Alba. Eta, bueno, erran biharra dago, pues hori berak ibili zela Basterretxea, Txillida eta horiekin, taldekin lanian 13-14 urte ziturik. Orduan, pues hori.